Langile bat hilda goizean Abadiñoko Unamuntzaga enpresan lan istripuan. 8:30 aldera izan da ezbeharra. Langilea trokel batekin ari zen lanean eta dirudienez antza bularrean eta buruan kolpe hartuta hilda bete-betean jodu. 54 urte zituen. Dagoeneko eta urte hasieratik 53 behargin hil dira Euskal Herrian lan istripuan. Lan sindikatuaren arabera beti ere.